Ongi etorriak Elefesta omenaldira. Hemen izategatik eskerrak ematen dizkizuete antolatzaile, dizkizuegu. Sakanako AEKak, Sakanako mintzakide programak, Sakanako komunitateko euskara zerbitzuak eta Guaixe Fundazioak. Eskerrik asko gonbidapena onartu eta Elefestan parte hartzagatik. Elefestaren bidez ikasketa prozesua despeditu duten euskara hiztun berriak omendu nahi ditugu. Haiek eta baita euskaraz aritzeko soltura bila mintzakide programa izena eman eta urtetan parte hartu dutenak. Zure alaginengatik eskerrik asko eta zorionak. Zure alaginengatik Sakanako euskara komunitatea handitu eta jende gehiagorekin euskaraz hitz egiteko aukera dugu, mila esker. Zuendako ere opari bana dugu eta zuen izena esatean hona etorri eta badakizue nola funtzionatzen duen honek. Lehenengo omendua izango da Marijo Joarza, gure Altsasuko korrikalaria, txakurrarekin, txalo bero bat, eta saria Pilarrek emango dio, bai? Marijo ja kontrolatzen du oso ondo euskera, ia nik baino beto, hartuko du saria eta emango diozu? Bi muixo eman, ez ez, Pilar? Txalo bero bat. Olen daukagu Jose Dollo, non dago? Gure Jose? Hor dago, bai. Berak ere saria merezi du, bai. Urte gutxiago da gama, baina asko daki ere, bai. Eta saria emango dio Inaxiok. Inaxio besturtan izan zen omendua, orduan, jazta, nahiko. Oso ondo, txalo bero bat. Maria Luisa Fernández ere non dago? Hemen dago, Maria Luisari ere emango dio oparia, Pilarrek emango dio kasu hartan, edo Ainitzen. Txakur bat ere daukagu hor, omendua, oso jatorra bera, gorri, markatu, gorri da. Mikel Zuaire non dago, nire Mikel Zuaire, hemen dago. Nire ikasle maitea, bai? Asko daki, ondo erakutsita, nik erakutsita noski, bai? Zainaxok eman dio paria. Peio Razki, beste bat, non dago gure Peio? Betaurreko beltzekin hauek ere, hauek ematen dute... Eta emango dio Pilarrek, bai? Oso ondo, Pilar, oso ondo egiten dituzu azafata lanak. Beste bat, Feliz, non dago gure Feliz? Eupai! Moderno, gure Feliz, izarrarekin, oso elegante jantzita ikusten duzuena. Beti bezala, hori da, eta emango dio Inaxiok. Laureano, gure Iturmendiarra, Altsasu bizia baina Iturmendiarra da bera. Eta Iturmendiarra bezala, merezi du ere sari bat, ezta? Txalo bero bat. Eta Arrate Iturritza daukagu, mintzakidea bera eta Bakaikuarra, bale? Txalo bero bat. Oso doktore etorri da, okaziorako. Bakikutik noski, nole? Hauek izan dira urtengo amenduak. Segi hola, segi euskara ikasten eta asko praktikatzen. Asko praktikatu, bai? Eta mila esker etortzeagatik eta txalo bero bat denontzat. Eta niretzat ere bai.